dinosaurio mota zauten duzuzu? A ver. Brontosaurio. Kontutxo. Brontosaurio. Zer, zer? Dinosaurio. Daniel, ikusi zuzurik dinostikerarik? Irati. Irati galdera. Zelan da zer? Ia, hau. Esan zer da nago ez dakitatu. Salabanda. Ikusi alduzu zutelen? Salabanda. Ikusi alduzu. Puslitan da. Puslitan. Puslitan. Venga, ia. Ane. Ia, ane. Benetazko ikusi ezun. Anel, benetako tigreik ikusi zuzakula. Irantzu, esan? Bai. Nun ikusi zu benetako tigreik? Kabate nun? Ba, esan? Honetz. Honetz. Ia, zuberik ikusi zu inoiz? Zuberik ikusi zu inoiz? Ba, esan, berari? Kutsatxosi. Ez da bat. Han ibiltzen dizuak. Zubak ibiltzen di, non ibiltzen di zubak? Kotxaspizetan. Kotxaspizetan, da zu? Basartzen, da zeu zeitzen duzu? Ikusi eta atrapa ez? Eta burua aurkeztu. Zeinei? Zubiri. Atxitxak? Eta edo kamora gota. Bai? Ia. Zuri guztetu zatuz horrek animal dira. Gustatzen gatzuz horrek animalixek? Zein da geixen gustatzen gatzen? Geixen, hau. Tigri? Eta non bizi da tigri? Oian non bizi da tigri? Lier, aga lier. Darren, zuen golko zuetxin behirik edo zaldirik? Zaldirik ez gona behirik bai. Zer lixan dakazu etxin, gara, konta. Konta, zer dakazu lixetxin? Kastu, txakurutu. Ez da entzutuen. Etu bai, baina bizepe bai. Bizepe bai. Takatu zeixen dakarre da. Txaki. Txaki. Tipuli. Tipuli? Eta pudli. Floripon? Eta pudli. Eta pudli. Bai? Zer lixan dakazu etxin, a ber. Horretxe dakazu. A ber, reatek. Iani bisiki zer da? Ia, Julen. Ia, galdetu. Alama, txodiri. Txodixe. Non, hemen? Ez da txodixorik. Esan Julen ezer da. Txodixe. Zausada. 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 Ez dinosaurio. Dinosaurio da hori. Dinosaurio hori, ez da? Bai. Zausada kego.
Gusa hori xuke bai. Ia, ane. Ia. Baratuen izan dirik. Ia. Zeino, galderaik. Ia. Bai. Ia, venga. Venga. Naren, hierre galderi. Zuri guztak diatzen horretako animalezetako baten pitxetxin. Ez? Vale. Ia, venga, txalo bat. Venga.